Bueno, egunon eta ongi etorri, Taupa Euskaltzaleen mugimenduaren izenian, Taupadaren bigarren edizio honetara. Bueno, badakizue, izen ezberdinekin badabe, 2001-etik antolatzen dugu gogoeta espazio hau, Euskararen etorkizunaz hausnartzeko helburuarekin. Halaxe elkartzen ginen, topagunea ginenean topaldian, eta gaur, intentzio berdinaekin, hementxe gaude, Tauparen taupadan. Bueno, aitortu behar dizuet, eta dizuegu emozionatuta gaudela. Ez bakarrik jardunaldi eder bat eta interesgarri bat antolatu dagulako, eta nire kasuan harrera egiten nabilelako, baina baita gauden tokiagatik, gauden lekuagatik, Plateruena kultur aterpean gaude. Urte luzez, kultura eta euskararen babesgune izandako eraikina da. Eta, halako zirrara bat ere sortzen digu, ezta? Zuetako askok ere, suposatzen dut, antzera gongo zaretela. Baliteke, ez daukala eraikin modernoen dirdira hori, baina antzoki hau, bere horretan, Euskaltzaleon historiaren parte da. Kulturari aterpea eman zion, eta zergatik ez emango dio, eraikin honek. Hitz potoloa ematen du, ez? Kultura, zer da kultura edo. Guretzat kultura komunitate baten izaeraren emaitza da, edo hala esango genuke. Komunitate horren mundu ikuskera, sinismenak eta behar afektibo eta espiritualak biltzen dituen adierazpen, erritu eta ekintzen multzoa. Gu geu euskaran gara herri. Euskaran oinarritutako kultura berezitu eta propio bat konpartitzeak egiten gaitu garena. Hizkuntza da gure identitate komunitarioaren bereizgarri nagusia. Eta hizkuntzarekin batera, gure errituak eta ohiturak dira gure kulturaren ondasun baliotsuenetakoak. Euskal kulturak iraungo badu, sustrai sendoak behar ditu. Euskararen inguruan eraikitako gune simboliko eta funtzionalak behar ditu. Iraganetik datozkigunak, berrituak edo berriak. Horra hor, ohiturak bizi berritzen proiektuaren eragin eremua. Azken finean, eta hainbatean behintzat, ospatzen dugun hori gara. Taupak, aspaldiko eta zenbait usadioaren transmisioan lan asko egin du. Seguruenik gaubeltza da transmisio horren emaitzarik ikusgarriena. Gaur egun, arimen gaua Euskal Herritarren nortasun eta imaginarioan txertatuta dagoen jaia dela esan dezakegu. Eta geroz eta gehiago dira, gaubeltzaren ospakizunera biltzen diren herritarrak. Sarreran, banatu zaitzuen dokumentazioan ikusiko zenuten gaurko jardunaldia, ohituren biziberritzea, komunitate gintza, aktibatzeko giltza, hauxe, Taupak abiarazi duen proiektu zabalago baten hasiera baino ez dela. Ohiturak biziberritzen proiektuak izen bereko webgunea eta unitate didaktikoa barnebiltzen ditu. Webguneak Euskal ohituren inguruko informazio zabala eskainiko die herritarrei. Eta eraberian, unitate didaktikoak 10-12 urte inguruko ikasleentzat Euskal ohituren inguruko lanketa pedagogikoa egiteko aukera emango die irakasle eta gurasoei. Eta honekaz gainera, gaubeltzarekin egin dugun beltzala, altzolorra suspertzeko asmoa dugu datozen urteotan. Altzolorra komunitatean sartzeko igarobide erritu moduan izendatu genezake. Eta transmisio emozionala eta zaintza kolektiboa ditu oinarri. Komunitatea egituratzeko beraz, ekimen aproposa dela, esan daiteke. Jaio eta etorri berriei ongi etorria eman eta beraien familiak euskarara hurbiltzea da altzolorraren ohitura eguneratu honen helburuetako bat. Izan ere, ohiturak eta errituak gaur egunera ekartzea ezinbestekoa da. Lotuta dauden komunitatean funtzio soziala beteko badute. Beraz, onartu behar dugu, aldaketa bizian egongo direla, dinamikoak izango direla alegia. Horrela, herrigintzan eraginez eta euskal hiztunen komunitatea sendotuz, osatuko dugu etorkizuna, guztiok batera, inor kanpoan utzi gabe.
Taupan kulturgintzan eta herrigintzan ari gara lanean, bizitza hobe baten alde. Sinistuta gaude askotariko herri eta kultura anitzek egiten dutela mundua interesgarriago eta bizigarriago. Hobeto bizi ahal izatea opa diegu munduko herri guztiei, eta aipamen berezia egin nahi diegu etengabe bortxatuak eta zanpatuak diren herri eta kultura gutxiagotuei. Gaurkoan gure taupada Palestinarekin dago. Herri baten suntsitze orkestatua ozen arbuiatu eta Palestinar herriarekin elkartasunik beroena adierazi nahi dugu. Hauxe, keinu txiki bat bada ere, gaurkoan gure kulturatik eraikitzeko bildu gara, hortik ere munduko herrien aniztasunari ekarpena egiten diogulakoan. Eta, jardunaldiari hasiera emateko edo, eta, gune honen ondoren eta ekarpen honen ondoren, eta hurrengo islariari hitza eman aurretik, bai azpimarratu nahiko genuke baita, ohiturek asko dutela ospakizunetik. Eta ospakizuna, esperantza, optimismoa eta posa ere badela. Eta lehen esan bezala, ospatzen dugun hori garela. Eraikin hau bera inspiratu zuten zilarginen koplek ere olaxa esaten dute. Ez diamante, ez perla, ez urregorririk, alegrantzia baino ez dago hoberik. Beraz, pozarren ematen diogu hasiera, bigarren taupada honi. Lehen islaria, Aizpea Leizaola Egaña, antropologian doktorea eta EHUko irakaslea izango dugu. Mila esker guztioi eta aurrera Aizpea.